herri ordezkariak, ikasleak, lankideak, gonbidatuak, lagunak, ongi etorri Eusko Forum Gipuzkoak antolatutako elkarrekin bizitzeko hiriak hitzaldi sorta honen sorpresarik ezean azken hitzaldia. Gaurkoan ongi etorri berezia eman nahi diet Juan Mari Aburto, Joseba Asiron, Eneko Goia eta Gorka Urtarani. Bilbo, Iruña, Donostia eta Gasteizko alkate urren ezukari. Eta baita, saioa gidatuko duen Pilar Kantzadari ere. Eskerrik asko, bere benetan guztioi gaurkoan gurean izateagatik. Irailean, zikloa prestatzen ibili ginenean, argi genuen gaurko mailingurua izango zela, ziklo hori aurtengoz amaiera emango ziona. Eta argi izan genuen, hirien elkarrizketaren inguruan jardungo zuen ziklo batean, gure ingurune hurbilenean gertatzen zenaren berri ematea ezinbestekoa delako. Kurtso honetan, elkarrekin bizitzeko hiriak zikloan, hirietan gertatzen diren elkarrekintzei eman dakizkieken erantzun posible inguruan aritu gera, galderak eta ahal izan degunenean, erantzunak plazaratu eta planteatzen. Bertan entzun ditugu, gaur gurean errepikatzen duen Eneko Goia, Donostiako alkatea, Manuela Carmena, Madrilekoa, Xavier Trias eta Jose Angel Cuerda, Bartzelona eta Gasteizko alkateoiak. Bidean ere geratu zaizkigu beste batzuk, Deusto Forum Gipuzkoak aurretik duen bidean, gure artean egongo direla, espero dugula. Denen ahotik entzun ditugu, kontzeptu interesgarriak, elkarrizitzaren inguruan, espazio publikoaren erabileraren inguruan, partaidetza mekanismoa. Gureak bezalako gizarte konplexu eta likidoetan, norberaren nia, geroz eta gehiago azpimarratzen den honetan, plaza publikoan oraindik espaziorek badela ikusi dugu. Eta espazio hau modu kolektiboan antolatzeko aukerarik ere bai, erakundeak bidaigu. Ekonomiaz jardun dugu, eta gure hiriek egin beharko lituzketen apostu estrategikoetaz. Turismoaz asko hitz egin dugu, graduko ikasle galderak ere provokatuta, seguraski. Bartzelonako eredutik Donostiak izan beharko lukeen erasaldo eginez. Tartean, bakoitzaren logikak mahai gainean jarriz, aldekoak zein kontrakoak. Turismo kulturaletik kongresuen turismora. Gure hiriek ezagutzaren poloak izan beharko luketela ere entzun dugu, hitzaldiren batean. Eta gure gizarteen erronka sozialak. Zahartzea, solidaritatea eta komunitatearen implikazioa. Gizarte langileen papera, gizarte zerbitzuen, udalen, atzerritik datozen eta mundu ikuskera ezberdinak dituztenekin, erlijio ezberdinekin, elkar bizitzen ikasten, eta ontarako aukerak sortuz. Berradiskidetze prozesuan dagoen gizarte batean, benetako berdintasuna oraindik urrun duen gizarte batean. Europan, bate jakin zer den hori, egunotan, kokatzen den gizarte batean. Eta beraz gaurkoan hasiera nioen bezala, Bilbo, Iruña, Donostia eta Gasteizko alkateak ditugu hemen, Deustoko Unibertsitateko kampus honetan, gai guzti hauetaz eta beste zenbaitaz hitz egiteko. Euskeraz. Baina guretzeko euskera tresna da, ez helburu. Eta Suarezek esan bazuen, etzela posible kimika nuklearra euskeraz lantzea, guk hortarako nahi dugu euskera, gaurkoan, hirien inguruan, hirien elkarbizitzaren inguruan jarduteko. Komunikatzeko. Iazko aste nagusian ikusi genituen gaurko protagonistak Donostian, oraindik aste hartzegoen Europear kulturi hiriburutzaren alde topa eginez. Oraingo honetan, unibertsitatearen areto ezin hobe honetan, eta Donostia 2016ko kulturi hiriburutza martxan dagoela, hartzen ditugu, hiriez eta elkarbizitzaz jarduteko. Eskerrik asko benetan dagoi, eskerrik asko Pilar, zuen agerik. Gare batean, nagoetek esan bat dinazuen, yes, inezkoa dela, fizikan dira gara duruz euskeraz jardutea, batzuetan, are zailago, iruditzen zaigu, askoz ez ere gertua gokoak ditugun jotuak, aipatzea, berdin dela, zinde dizkuntza. Jaiatu egingo gara, gurean,
euskeraz egiten noski, euskera esan bezala, tresna delako. Solasaldi honi, tapua, entzeko. Solasaldia izatea da helburua, zuen artekoak, askotan, aipatuko dituzu elkarrekin, azken bola da honetan, deixente ikusten dituzte da elkarrekin, eta hori, esango nuke badela seinale bat ere, herritarrok jaso egiten dituzu. Eta hausanko gara izan zen, postu ere, egiten gaitu seinale horrek. Amaika kalderako, etxe bidean izango gara dela. Hori da, hartu dugun, konpromisoa. Baina tartean ere, esango dizuet, hemen, jolasean, ibiliko garela eta zuen ekartena ere jasotzeko aukera izango dela, txartelak pagatu zaizkizue, laguntzen ibiliko diren bankideek ekarriko dituzte txartela horiek, eta abidezia gora behera, saiatuko naiz, partitzen, saiatuko naiz, zuen hitza ere ona ekartzen, alkateek jarraen jesaiotela sola saldiari. Labur, labur, nirekin diren, lau bizan hau diren esango dute, aski ezagunak badira ere. Eneko Goia, Donostiako alkatea da, Amara auzoan jaioa, urriaren, hogeita amarrean, datuak emango dizkizuet gero zorion dune, bat ima duzuet eta zindenean, eta apuntatzen, bai? Zuzen bide lezentziatua da, zuen unibertsitatean egin zuen ikasketa hori, eta ondaren Europa Batasuneko zuzen bidean diplomatu zen. Adin nagusitasunarekin sartu zen ofizialki politika, hori da, irakurri dudan, hemen zautzi urte bete zituen urtean, zuzen bidea, eta bosteko apirileko hauteskundetan, Gipuzkoatik Euskal Legebiltzarreko parlamentarien hautatu zuten, eta baita alderdiaren barruan, Gipuzkoako buru batzarreko burukide izendatu zuten, garai berretsuan. Gipuzkoako foru aldundiko bide azpiegituretako diputatu, eta Donostiako udalerako zinegotzia izan zen, 2015 bitartean, eta Euskal Herriko udal eta foru hauteskundetan, urte horretan bertan, hautagai, eta alkate bihurtu zen, hiriko alkatea da beraz, ekainaz geroztik. Erronka nagusi bat aipatu nahi dizut, eta eskatu nahi dizut, tuit batean, egon da berrogei karaktere, piskatxo bat gehiago izan alda. Zein da, uneko Donostiak aurrez aurre duen erronka nagusi. Nik uste Donostiak duen erronka, eta segurazki hiri guztiek daukagun erronka, da gure hiritarrak modu duinean bizitzeko aukera izango duten gune bat sortzea. Hori da, erronka nagusia, ez dut foro biletan. Gero seguruenik, desarrollo gehien, edo gehiago behar duena da, noda egiten da hori. Hori, gut bintzat eta hemen saiatu nintzen hori azaltzen, aukera izan nuenean, foro monetan bertan. Bueno, egin deguna da, identifikatu ez, zertan oinarritu dezake hiri honek bere etorkizuna eta bere prosperitatea ez, eta horietan agente publiko eta pribatuak elkarrekin lanean jarri, sartu, eta hori bideratu. Ez nik uste hori da da, helburu nagusia. Hori optimugan dugula, itzegin bodu, horrek ere emango dugu izpide. Guazen Bilbo aldera, urbilago dago zure hori, martxoaren 28an, estelena. 1971 urtean, Eusko Jaurlaritzako zerbitzu zuzendaria izan zen, 1981-1984 urtean bitartean, eta urte horretan bertan, Bizkaiko Foru Aldundiko funtzio publikoko zuzendari oroko izendatu zuten. 2003 urtean, Gizarte Gaietarako diputatu izan zuten, eta 2011 aurrera, Presidentziako Foru Diputatu karguarekin batera, eraman zuen, ardura hori. 2012 urtean, seguru izendatu zuten, dendik ongi ezagutzen zuen, enplegu eta gizarte politiken ardurarekin Eusko Jaurlaritzan kasurako. Eta zerregin horretan, jardun zuen, jardun zenuen, udal eta foru hauteskundeetan, hautagai bihurtu eta ondoren, ekainez geroztik, hartzea zarelarik. Omari, zuretzat galdera berak, Bilbok aurrera begiratzen duenean, ze erronka duela, erronka nagusi, duela esan duten. Ba, Bilboren erronka, Bilbotarron erronka da. Horrezeratik, Bilbok izango da, Bilbotarron, Bilbotarrok nahi dutena. Eta nik, Twitter batean ipintzeko nire asmoa, Felixek aipatu du, Baumanek aipatu zenuen, aipatu zuten
aipatu zuen parkatu gizarte likido konzeptu hori, ez da. Eta nik uste dut gure asmoa izan behar dela konzeptu horren kontra egitea. Ze gizarte likidoa badaukagu, duintasun hori zalantzan geratzen da. Eta horrezagatik nire Twitter izango da, gizarte kohesionatu bat lortzeko behar dugu jarduera ekonomikoa garatzea, enplegua sortzeko eta guztion, eta hau da importantea, guztion bizi kalitatea hobetzeko. Duintasuna eta kohesioa, oraingoz bi hitz harrapatu ditut, gero jarri dezagun eta jarritzago mahai gainean. Iruña aldera, familiaren amalauean jaio zen, Joseba Ziban, Zerbika edenaretik. Mila behatzen eta hirurogeita bigarren urtean, dena esan behar baldin bada, hori ere, esatea utziko jazue. Artearen historian lizentzia duna da, etxe honetatik pasatu da gainera, eta doktoria ere bai, Nafarroko Erdi Aroko leinu dorrei buruzko tesiarekin. Irakaskuntzan eman duzu, zarraien nagusia urte askota, 1981-tik 2015-garren urtera arte, Iruñeko San Fermin ikastolan hizkuntza Nafarroan duen erronkaz hitz egiteko baduzu beraz eskarmentua. Zenbait lan argitaratu ditu bakarka eta beste hainbat eragilerekin batera. Hoien artean nabarmentzekoak 50 fetxas klabez de la konkista de Navarra, Euskal Herriko historia ilustratua, amets urratua, Nafarro amets urratua eta agur Iruña. Zenek esango, Iruñako alkate izango zinenik. Zuretzat, erronka nagusia, zeure hiriaren erronka nagusia. Bueno, nik datu bat gehituko nuke, jaio nintzen aprilaren 14ean eta ezkerra. Eta horrek ja markatu nituen pixka bat. Bueno, erronkei buruz, nik uste esan egin behar da, azteko Iruña transiziotik ia-ia, legealdi guztietan eskuinaren eskuetan egon dela, azken 16 urteetan segidan jarraian egon da eskuinaren eskuetan, eta ulertu duzun bezala, orain gure kezka nagusia da aberrian nola bilakatu oraingo aldaketa hau ez bakarrik aldaketa instituzionala, baizik eta baita ere aldaketa sakon, ez? Eta benetako alternantzia bat nola sortu guk, ez dugu hainbeste sinisten alternantzia baizik eta alternatibatan. Eta Iruña momentu honetan behar duena benetako aldaketa hori gauzatzeko da, ba, gizarte sozialakoa, ez, bilatu, gizarte anitzagoa eta jasangarriagoa, ez, nik uste hiru horiek direla guretzako erronka nagusiak Iruña bezalako hiri batetan. Getu dugu, beraz, gure lapiko honetan duintasuna, kohesioa eta baita ere eraldaketa, gizartearen beraren eraldaketa. Gasteizen jaioa da bertako alkatea dena, abenduaren 21ean denok duzuen, nolaiteko simbolismoa datekin, Zuri, Santo Tomas egonan tokatu zitzaizu. 1973-an urtean, soziologian lizentziaduna, hirigintza eta politika espezialitatea, Trabuondoko ikasketak migrazioetan egin zenituen, ikasketa horretan diploma, gobernua eta analisi politiko konparatua, doktorego tesiarekin. 2000-garren urte azkenostik karrerako funtzionarioa ere bazara, beraz, ondo ezagutzen duzu, orain gobernatzen duzun, erakundea barrutik ezagutu ere, bestelako zerreginetan, urte desientetan, jaioa. 2000-garren urtean, Arabako Biltzar Nagusietako biltzarkide, eta 2000-garren urtean bilatu zinen lehen alkatetzarako, azken eskoleetan, postu hori, alkate makila lortuta. Galdera berbera, Gorka, zuretzat ere, Gasteizen aurrean begiratzen duenean, zeure begietatik begiratuz gero, zein da erronka nagusia, zein helburu? Bai, egunon guztioi, askotan galdetzen digute, zein da gure proiekturik garrantzitsuena edo gure erronkarik handiena, ez datozen lau urteetarako, jendeak normalean beti dauka buruan hori proiektu fisikoa izan behar dela, ez? Eta nik beti galdera erantzun bera ematen dut, ez? Eta da, nire erronkarik handiena legealdi honetarako da gure bizi kalitatea hobetzea. Hori da ikusten ere, hemendik lau urtetara edo orain da hiru urtetara lortzen baldin badugu gasteiztarron bizi kalitatea, gasteiztar guztion bizi kalitatea hobetzea, etorkizuna baldintzatu gabe, gure ingurumenari sortu diogun begirunea mantenduz,
ba, nik uste dut hori izango litzateke urratza hori bat, ez? Horrek esan nahi du, politika balio duela gure bizikalitatea horretzeko, guk ditugun beharrak atenditzeko, eta baita ere gizarteak nahi duena aurrera eramateko, ez? Beraz, nire proiektu garrantzituena, dugut dugun erronkarik handiena, da hori, ez, bizikalitatea hobetzea, gasteiztar guztion, azpimarratzen dut guztion hitza, eta bizikalitatea hobetzea, eta baita ere hori gure ingurumena, eta gure etorkizuna, eta etorkizunean etorriko diren belaunaldiak etorkizuna bakoitzatu gara. Bizikalitatea ere erantzun dugula piko honetan, lehen aldiz posible da, Euskal Herriko lau hiriburuetako alkateekin euskaraz mahaiburu bat izatea. Orkestetako lehen bigorinak agertu aldira euskaraz behar dugunean ere, eta hori bada zerbaiten seinan ez da, edo iruditzen zait, bale da, behar bada iritsi gara 2016 garren urtera eta orain da posible. Zerbait esan nahi du horrek nire ustez, nire ustez? Ba, horrek esan nahi du egintako lanak, egintako politikak baita ere, ba, eragina dutela. Horrez egatik gaude gaur hemen, begiratzen badugu azken urteetan edo legealdietan gertatu dana, ba, segurazki arrazoi desberdinengatik, baina hau ez zan posible. Eta momentu honetan, bai, batzuk euskaldun zaharrak, beste batzuk euskaldun berriak, baina danok euskaldunak. Nik uste dut baita ere prozesu nahiko naturala dela. Prozesu oso polita da. Osea, gu lau ja, badirudi talde bat garela, hainbeste lekuetatik gabiz ba, abesten eta baita ere berbaitzen. Eta ba, hori oso oso polita da, hori hunkigarria da. Horrek esan nahi du baita ere ba, gure aberria hizkuntza bat duela. Eta baina kontutan hartu behar du hori prozesu nahiko naturala da. Nahiko naturala da. Gure neskamutiak gaur egun gehienak euskeraz ikasten dute, eta guk esan dezakegu ba, euskeraz ikasi dugula, eta euskeraz mintzatzen dugu. Jose, bazakit, horra begiratzen baldin badut prozesu naturala, ikasketak euskeraz egiteko aukera izan duen belaunaldi batek ondoren ia emaitza edo fruitu natural bezala kargu eta ardura eta zerregin guztietan naturaltasunez euskal hiztunak izatea normala dela Nafarroan, eta azken boladaren bereziki horren inguruan bada kezka. Azken boladaren alde batetik ikusten da kezka, nahiz eta dena batik ere egon den ezin aukera pasatzen utzi koskatxo bat eskatu gabe. Bien, bueno, guztien bai da zuen lehen tuit moduan eskatu diguzu eta nahi zau sartu, baina orain baimenaren eta pesaren dut. Hori nik hemen ikasi nuela, erderaz, dena, zoritxarrez. Beste urte batzu zeuden, hortik ikusi dut ikaskide eta laguna, Joseba, eta hortik ikasle hoi bat, hasiak, kaixo, modu. Orduan ezagite, hemen zintzulo bat izten deneko sensazioa dut, ez? Hemen oso guztan nire urte, oberenak egizan da, lehen hiru urteak egin dituen hemen, oso pozik gero kanporaian nintzen espezializatea egitera Zaragozara. Gogoratzen dituen gauzen artean, lelo inkietante batzuk hormetan gaurko ogia, ez gaurko izabia gaurko ogia, talako lelo inkietante batzuk gogoratzen ditut. Tabernan ematen dituzten patata tortillak ere oso gomendagarriak. Eta gero, kanpaiek ezagut orain ere jotzen duten doinu berezi bat. Ezagut orain jarraitzen du ere horrek, baina... Bueno, eta baita ere noski ikasle, ikaskideak eta irakasleak ere bai ez. Eta bueno, aipatzen zenuenaren harita, labur-labur esango nuke, Nafarroa begiratzen badugu ez bakarrik Iruñeko alkatea momentu honetan ere Nafarroako lehendakaria bera euskalduna da, eta legebiltzarreko lehendakaria Ainhoa ere bai, beraz. Nik uste dut honek adierazten duena funtzean da beste Nafarroa bat badagoela, horrendik horren arte instituzioetatik kanpo edatu den beste Nafarroa bat badagoela, eta guk egin duguna belaunaldi honetan, legealdi honetan da Nafarroa izkutatutako Nafarroa hori bizualizatu.
alkateekin gauza bera gertatzen da, ez? Nik uste dut beste Euskal Herria bat badagoela, existitzen dena. Orain arte behar bada, instituzioetatik kanpo edo ezagitelo ez horren agerian egon dena, baina, bueno, azken finean normaltasuna adierazten du. Nik ezagit, noraino jo beharko genuke bilatzeko berriro lau alkate euskaldunak hiru hiriburuetan, ezagit, igual 16. mendera arte, baina, bueno, nik uste dut oso notizia ona dela, ez, eta oso adierazten. Naturaltasunez ekarriaren proposamena da, aniztasuna eta egindako bidearen isla ere bai. Lauak gizonek zarete. Bide horretan oraindik koska bat falta zaigu. Lau alkate gizonezkoa ditugu oraindik Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian. Eta horrek adierazten digu, naturaltasunez egin diren prozesuen artean badela besteren bat oraindik egin dezena. Parekotasun hori, edo isla hori, edo aberatzi hori, ez dela oraindik lortu honen. Ba bai, hala da, txar, omari gondo esaten zuen bezala ez. Gure ez gara martzianoak, gara hiritarrak eta ordezkatzen dugu neurri batean gure hiria ez. Eta no, aileatu da momentua dago euskaldunak izatekoa ez, bide horretan. Baina horrek ere agerian usten du dagoen gizonezkoak izan da, ba, oraindik zoritxarrez, ez da, ailegatu momentua, ba, nez beste argazki bat. Ikusteko eta hor badaukagu da oraindik, desente da egiteko, eta gainera da dan bat, dan hori da okibuna gizarte bezala ez. Nik beti gogoratzen dut, Ibarretxe lehendakariak esaten zuen esaldi hura ez, noda, gizarteak bi esku dituen, eta bueno, inozoa ditzateke da ez, bakarrik eskuetekin jardutea, bueno, ba, neurri batean oraindik horre da gaude ez, eta badaukagu bi eskuak erabiltzeko erronka hori eta hor bide luze bat egin behar da dukagu. Eta zer egin dezake, Gorka, zer egin dezake gertuko politikak? Nik aldotatik euskara eta berdintasuna lotuz. Nik esako nuke bat euskarakin gertatu dena berdintasunarekin ere gertatuko dugu dala. Azken finean, euskararek orain arte egonda batez ere eremu pribatuan, ez eremu publikoan, kalean ezen apenas behintzat aste izan ezen entzuten euskeraz, eta nik uste dut lehera urratza handiak eman ditugula azken urte hauetan, ez? Ni naiz eta hemenko gazte naizan, euskaldun berria naiz, eta ni euskaltenian ikasi dut euskera, ez? Eta nik beti neukan buruan hori oskorri dena bestia, zer dakizu euskara dela euskaldun egiten gaituena. Beraz, hori da gure kulturak duen ondaririk nagusiena, hizkuntza eta beraz euskara. Eta nik uste dut, denbora pasala, euskara zabaltzen ari dela, eta orain daukagu gaur dugun argazkia, ez? Euskarari dagokionez, argazkia bikaina da. Denok euskalduno garelako. Baina berdintasunari dagokionez, argazkia ez da batere ona. Eta hori aitortu dena dago. Eta nik pentsatzen dut gauzak poliki-poliki aldatzen joango direla. Orain arte eremu publikoan gizonezkoak izan gara nagusi, eta eremu pribatuan emakumezkoak izan dira nagusi. Eta nik uste du, ja, badala gara, ja, bada, badala momentuan, bai, gauzak aldatzeko. Eta eremu publiko hori konpartitu behar dugu gizon eta emakumeen artean. Eta horretarako gizonok utzi behar dugu tokia, utzi behar dugu protagonismoa, eta baita ere boterea. Eta horretan gaude, eta ni pentsatzen dut, nire urte batzuetara, argazki hau izango dela desberdina. Danak euskaldunak eta emakume eta gizonez betutako argazki. Ea, lasen den, hartuko diogu itza eta etorriko gara urte batzu dago, ikusteko abentzen. Posibli behar dut behar gaz, gure alderdiko presidentea dago eta horrengo erako. Baina nik uste dut gorretan oso garrantzitsua da, azkenean, tarroain bromas aparte, legeak baditugu, baita ere arlo horretan esan dezakegu eta arlo sentitu den gara ba, lege hori berdintasun legea eduditzeagatik. Baina nik uste dut beharrezkoagoa dela lege horretan dauzen baloreak barneratzea. Balore horietan sinistea, bene-benetan
gure horrek sinistu. Pasaden egunean guk egin genituen batzar bat gure alderdi barruan honi buruz. Eta nik uste dut, ba, han egin genuen hausnarketa oso positiboa izatea. Eta ados nago, ba, argazki honen aldaketa egongo dela urrengo egunetan. Zuen denean fokoa jartzen da, zuek gertuko politikaren nolabaiteko ordezkariak zaretelako. Hiri eta dikartatzen dena, hiritarroko zuen ikusten dugu, bada politika maila desberdinak bat ima ditu, behar bada udaletxetakoa, hiri edo herri mailetakoa, herritarrokan urbilen dagoena da. Horre, joerak ikusten dira, baina baita ere zerbitzuak ikusten dira, eguneroko premiei erantzun bizkorra emateko bidea, esan dezagun diskizizio orokorragoak beste leku batzuetan gertatzen direla eta orokorrean herritarrontzat udaletxeak bidela erreferentzia puntua behar bada, horregatik zuen gainean jartzen dira erantzuten zailak diren galdera asko. Eta askotan hori ere gertatzen da. Gutxi gora bere esan dezagun, populazioaren, ordezkatzen dituzuen udaletako populazioaren 133a bizi dela zuen hirietan. Lurraldeak hartzen baldin baditugu, Araba, Nafarroa, Bizkaia eta Gipuzkoa, hirietan bizi diren bizigarenok, 133 gara. Zer ematen dio hiriburuak lurraldeari? Ze hiria baino zerbait gehiago zarete zuen, ispilu ere bat zarete. Zer egin dezake hiriburuak lurraldearen kohesioari, duintasunari, eraldaketari eta bizi kalitateari mesede egiteko. Bueno, nik hor beti gainera adirazi dut Donostiaren kasuan, nik sinisten dudala, zinez gainera, lurraldearen eta hiriburuaren arteko aliantza estrategikoan. Osa, iruditzen zait, bakoitzak aportatzen dio da, aman komunari aportatu beharrekoa, eta gure arteko harremana da, erabat, funtsezkoa eta beharrezkoa eta sarritan da gehiagintan, gainera iruditu zen Donostiak eta hori autokritika bezala egiten dut, ez du eda hori behar bezala egin. Ni uste ikuspegiak zabaldu egin behar ditugula, lurraldea dio dan bezala gure partea da ere bai, eta bakoitza dauka bere zakera ez. Hiriburuak Donostiaren kasuan adibidez, ba, lurraldeak duen izaera industria edo horri aportatzen dion ezagutza ematen dio, ez? Eta alde horretatik uste dut bien arteko harremana da, erabat funtsezkoa lurraldearen ongizatea bermatzea aldera. Eta hor, planteatu eta ikusi behar ditugu gauzak perspektiba zabalagoan. Gehiegitan eta hiriburuak horretarako joera izaten du, begiratzen dio bere zilborrari egiten ditu planteamenduak berari komenizaionaren arabera, eta uste dut eskala zabaldu egin behar dugu. Eta, basagurazki, konpartitzen ikasi egin behar dugu, ez? Lurraldearekin, inguruarekin, eta gauzak aman komunean egiten dugu zetor, badauk hau da. Bueno, Nafarroaren kasuan, Gailuaren kasuan, igual tradizionalki horreka handiagoa, zegoen horren dagoena, baina, historikoki, Iruña, Tutera, Zangoza, Lizarra, bueno, hiri horien artean ez da horrenbesteko diferentziari izan eta esan dezakegu Zabalagoaren Nafarroa horretan oreka bat hemen mantendu dela mendeetan zehar. Zoritxarrez, bueno, oreka hori hautsi egin da azken hamarkadetan eta Iruñak neurri handi batetan jandu. Nafarroa pesatzen dut Araban ere antzekoa gertatu dela Bizkaian eta Gipuzkoan ez hainbeste, ez? Eta, bueno, honek jartzen ditu beste errealitate baten aurrean horren momentu honetan, Iruña, Nafarroaren kasuan, da ardatza, ardatz demografikoa, ardatz soziala, ekonomiko eta politikoa ere bai, ez? Eta hau, segurazki ez da, honen da garria, baina errealitate bat da. Eta errealitate horretatik abiatuta, utziazue ere esaten, errealitate hori horrela izan da, nire ustez, udalek, autonomia gehiago eta eskumen gehiago izan beharko zituztela. Ez da, adibidez, ulertzen oso zaila da ulertzea nola, adibidez, momentu horretan udalek, hiriek,
hainbat aspektutan, eta politikaren oinarrizko maila izanik nola ez dituzten eskumen gehiago adibidez enpleguaren alorrean. Ez dakit beste alkate irausare bergertatze zaien, baina niri askotan galdetzen diate kaletik, aberria enpleguaren alde zer egin behar dugun, ez? Eta jo, arlor horretan adibidez, udalek oso eskumen gutxi dituzte, ez? Horregatik, eta errealitate horretatik abiatutan ikuste, udaletatik aldarrikatu behar dugula autonomia eta eskumen gehiago. Nik askotan esaten dut Saskia Sassenek esaten duena, Saskia Sassenek esaten du orain 20. mende honetan hiriak estatua baino boteretzagoak izango garela. Eta azken finean hirietan metatzen da munduko biztanlearen kopururi gaiena, eta mendik aurrera gero eta gehiago oraindik hirietan kokatzen dira nazioarteko enpresa nagusiak, eta iriz hiri egiten dira flujo ekonomikoak eta sozialak. Beraz, azken finean, hiriek duten protagonismoa gero eta handiagoa izango da mende honetan. Beraz, prez egon baratara protagonismo hori ondo kudeatzeko. Araban ere, Josebak esan duen bezala, egoera oso berezia da, ez dakit arabaran dauden, edo gehienak bilbotarrak eta edo donostiarrak izango zaiten, edo naparrak, baina Araban adibidez, biztanleriari dagokionez, 310.000 gara, eta horietatik 245.000 Gasteizen bizi gara, 180.000 ez baldin bada llegatzen, nortik ibiliko gara. Beraz, Arabako biztanleri gehiena metatzen da Gasteiz hiria. Eta Gasteizek duen protagonismoa lurraldeari begira oso handia da. Eta hain handia da, esen orain Gasteizek eskaintzen dituen zerbitzu batzuk ez daude bakarrik zuzenduta Gasteiz hirira, baizik eta lurralde osora. Hori egiten dugu beharrezkoa delako. Gainontzeko udalerrietan, Arabako gainontzeko udalerrietan, ez dagoelako biztanleri nahikorik zerbitzuak prestatzeko edo mateko, ez? Baina beste alde batetik ere ikuste dut, izan daitekela erreferentzia bat datozen urtetarako eta euskaldia sare bat antolatzeko. Ni batzutan, eta logikoa dutzen zait, Laudiok, Amurriok edo Oionek ez du emango zerbitzu bat, ematen baldin bada Gasteizen eta ondo kudeatzen baldin bada Gasteiztik. Ba, nik uste dut, hemendik aurrera eta etorkizunari begira, zerbait antzeko egin beharko genukela hirien artean, ez? Eta bateragarritasun hori lortu beharko genukela hirien artean. Zerbitzuak ez bikoizteko, indarrak ez galtzeko, eta, bueno, baliabide ez bakarrik ekonomikoa, batzik eta natur baliabideak, gizarte baliabideak eta bat, ez zahuntzeko. Horratuko diote, ari mutu horri berean, eh? Bai, zuk aipatu duzu eta egia da, ba, gure hirietan, momentu honetan, ba, izugarrizko askundea egondela populazioaren aldetik, eta askunde hori etorkizunari begira, ba, sakonagoa izango da, dudarik gabe. Hiriak izango dira, ba, protagonistak, etorkizuneko protagonistak. Nik, bueno, ezaugarri bat daukat, hiru gure administrazioko, ba, nivel ezberdinak ezagutzen ditut, egin dut lan Bizkaiko Foru Aldundian, Eusko Jaurlaritzan, eta kasu honetan baita Bilboko udaletxean. Eta beti, eta orain argiago daukat, elkarlana da tresna oso importantea. Baina kasu honetan ez tresna bakarrik. Helburu izan behar da. Adibidez, Bilbao edo Bizkaian daukagu, nik esango nuke burdinezko hitzarmen bat. Bilbao, Bizkaia. Estrategia hori indartu behar dugu. Nik argi daukat Bilbaorentzako ona dana Bizkaiarentzako ona izan behar da. Eta aldrebes, baita ere, Bizkaiarentzako ona dana, Bilbaorentzako ona izan behar da. Eta hori, edo, bai, hori landu behar dugu. Adibidez, nik argi daukat Bilbao ez dala izango etorkizunari begira hiri industriala. Baina gure inguruan Bizkaian ez balira industriak egongo, Bilbao edo Bilbon ez ginateke ezer izango. Horrezagatik, ba, lotura hori, estrategia hori landu behar dugu. Baina
hor inguruan daukagun industria hori behar dituzte zerbitzu aurreratuak, behar dituzte konsultoriak, behar dituzte distribuzio edo reitela, behar dituzte hainbeste gauza. Eta gauza horiek eta aktivitate ekonomiko hori hirietan egoten da. Eta hirietan baita egoten da momentu honetan berrikuntza. Eta berrikuntza hori eta teknologia berrikuntzaren ondorioa edo teknologiaren ondorioa ez dakit nola dan, baina hor izugarrizko lotura dago. Eta baita ere arlo horretan sakondu behar dugu, baina guztinontzako zerbitzuak emateko. Zuko jaso pixka bat gaiztua izaten ez da, zen? Horto garen behar da pixka bat izten arrakatu egingo ditugu entzulea. Bilbo Bizkaiaren arteko estrategia hori azpimarratu duzu eta adibide moduren egin dira ikonuke. Oso estrategia, esan ditzago, elkarlan estuko zutabeetan inarritutako estrategia bata eta logikari erantzuten dio esan ez, lurraldeari komenitzaio da, iriari komenitzaio eta alderantziz. Lurraldeari dagokionez bakarrik egin barrera jo? Posible da Gipuzkoara zabaltzea, posible da Gipuzkoatik Nafarroa eramatea, eta Arabara eramatea, alegia. Gorkak utzi digun ari mutu da horretan, euskal hiri kontzeptu horretan sinergiak bilatzeko aukera badaude. Kontrajarria da lurralde hiriburua dinamika hori ikuspegi zabalago batekin, ala gutartzeko modukoak dira. Nor bere nortasunetik, bere lehentasunetik, baino batera jarduteko puntuak bilatzen. Xexena jarri dudatzen, ba. Izan beharko dukez, egia da ez, lurraldeek gure Euskal Herri honetan izaera sendoa daukagu da, bako izan da bere historia, bere zera eta hori hori kontutan hartu behar da ere bai. Baina, nik uste eskemak hausten saiatu behar gara da ere. Zeren badirudi gure buruan eskema bat daukagu denun esaten duen egun dago eta duen egun hauek nola banatzen dira ikusi behar dugu. Baina eski ez dago egun, dago egun, egon daiteke egun dago behin, edo egon daiteke eta erregun. Eta seguraski hori lortu bat izango dugu, kapaz badin bakera guztien artean lortzen zaiatzen, erraixago gainera. Nik turismoaren gaiatzen dira, niretzako hori oso bizildera da dako. Nik ez dugu egin ingo erabazpenik, justo kontrakoa, ez? Kanpora irtetzen da izenean, Basque Country markarekin irtetzeko. Nik uste, hori Donostiarentzat ona dela. Zari, Donostiarekin bakarrik irtetzen badin banaiz, ni daukaten eskaintza eta ematen dudan aukera da mugatua. Oso ona, bai, baina mugatua. Eta Basque Country bezala irtetzen nahi zenean, askoz ere aukera zabalagoa eskaintzen dut, eta beraz, aukera handiagoak dauzkat. Ez dira, egun turista izango, eta banatu behar ditugu turistak zintu da zen Gasteiz, zintu dihoa zen bidu bat, zintu Iruñara. Izan daitezke egun, izan daitezke 200, edo izan daitezke 2000. Eta seguraski errexagoa da 2000 izatea batera joaten badin bagera, bakoitza bere aldetik guten badin bagera. Nik uste dut eskema hori hautsi egin behar badaukagu da, eta hor, lan egiteko bideoa badaukagu. Masa kritikoa, lurraldean batu egiten badin baditugu, hainbat, helburu ambiziosoago, planteatzeko ere, ditu nahi da bihar zautzatea. Ni badakit, atzetik eta errealeko partidua dagoenean, ni badakit, eneko zuen dagoen, eta neun non dagoenean. Hortik aparte, ez bagara konturatzen, hiri komplementarioak garela, izugarrizko, errua ekipo ditu. Eta nik aipatutako elkarlana ez badugu garatzen, txartu egingo dugu dudarik gabe. Eta eneko aipatu du turismoa. Eta dauzkagun markak momentu honetan ez dira kontrajarriak. Nik arlo honetan aurkitzen naiz oso erosoa, oso ondo. Eta Basque Country marka oso ondo da. Donosti, Gasteiz, Iruña, Bilboko markak onak dira eta komplementarioak. Zergatik, Guggenheim adibidez, nik uste dut Bilboko ikono bat dela. Baina nik uste dut baita ere momentu honetan gure herriko, gure herriko ikonoa dela eta izan behar dela. Bilbora
turista bat bilbora badato, nik uste dut, saiatu behar garela baita ere, turista hori Donostiara eramatea, ba, Donostia ezagutzeko, Lakontzan egoteko, eta baita ere, zergatik ez, Arabara, ba, bodega bat, ba, ikusteko eta disfrutatzeko. Eta zergatik ez, ba, ez dakit, nora, Nafarro aldera, azkenean, herri txiki gara, herri oso txiki gara. Eta Euskal Hiri kontzeptu hori landu behar dugu. Mutur batetik bestera ordu bat, Iruña sartuta ordu bat eta piku Bilbotik. Osea, oso oso hurbil daude. Eta hori kontutan hartu behar dugu. Eta nik uste dut, ba, turismo adibidez, turismo arlo horretan. Eta baita ere proiektzio, nazioarteko proiektzioan baita ere, ba, elkarlana garatu behar dugula. Eta era horretan gehigarriak. Bai, bueno, nik uste argi dagoela, ez, hainbatu diren hainbat ideietan ez dut gehiago nizituko oso garbi daudelako, ez, lau ide hauek osagarriak direla, bueno, pues, forokatzen ari gara, jotekaren toki guztietan, ez. Horretaz aparte ere, esan, egin behar adibidez, Iruñetik beste sinergia batzu ezartzen ari garela, badugu, adibidez, oso proiektu polita, Poctefa edo Europatik finanziazioa ematen duen horietako bat Poctefa edo proiektu mugaz gaindiko proiektuak, ez? Eta horretan adibidez, ba, Hondarribia eta Baionarekin, ez? Eta horra hor nola, adibidez, Iruña eta Baiona ibil simetrikoak direla Pirineoa ardatz, ba, bueno, garai batetan estitu egin zion, fortifikatu egin zituzten hiriak elkarren gandik babesteko, gainera, ezi horiek, arrezi horiek mugatu egin dute gure hiribintza, Iruñaren kasuan nabarmenki, laureune urteetan zehar, eta hainbeste urte pasa eta gero, pues, orain ikusten dugu nola, baseko elementua bilakatu diren, ez? Arreziak, eta hiria, eta hiribintza, eta ez dakiz, ikuste hori oso ikasgai polita dela. Baina badago gainera, galdera hori erantzuteko beste modu bat. Ez, Euskal Hiria aipatu zuelako eta orain txelotan gure etorri zen hemen bertan gertatutako anekdota bat. Ez, garai horretan Antxon Artamendi irakaslea gerendik 20 metrotara dagoen dela batetan atera zituen bi ikasle kanpora eta esplikatu zigun euskal kultura eta bueno, pues, euskal kultura dituen erronkak eta gero ikasleak sartu barazi zituen eta bati esan zion estatu batuetako etxe bat margotzeko arbelean eta zeru arrazkari bat margotu zuen, eta besteari adirazi zion marrazteko euskal etxe bat, eta baserri bat marraztu zuen, ez. Eta hor, gero gainera, Antxon Artamendi ezagutu zenutenak badakizue, esterifikazio horiek asko gustatzen zitzaizkion, esan zuen, bueno, ba, horra hor, momentu honetan euskal kulturak duen erronka, ez. Jauzi hori ere, ematkatan ikuste, hemen dauden lau tresna hauek horretarako ere oso baliagarri. Ni bat bat horre, zanako no, arekin. Turismoaren adibidea jarri duzue oso ardigarria delako, ez azken zenean denok pentsatzen dugu hori. Ona baldin bada Donostiarentzat, edo Bilbo hiriarentzat, edo Irunarentzat, ona izango da guretzako, ez? Kirola ere kaipatu duzue, nik askotan esaten dut, adibidez Atletik edo Erreala jokatzen duten elkarren kontra, edo janden egunean Alabez joan zen Iruñara. Osasunaren kontra jokatzen, galde. Ongi egin zen dut. Ni beti zaten dut, dana geratzen da etxean. Dana geratzen da etxean. Eta nik uste dut espiritu hori zabaldu behar jokera arlo guztietara, politiketara ere bai. Dana geratzen da etxean. Kampo batzu beti utzi da. Kaso honetan, nire ikuspuntutik, ez? Eta hori pentsatzen dut oso garantitzua dela, ez? Adonik askotan ere esan dugun, askotan di behin behintzat entzan duen, hori gu izan behar ginela Euskadiko irrekoaren politika. Irrekoaren politika, posibu izan gaitezen, zaila gaitezen behintzat, laurok, Euskal Herriko, ez dakite, rombo edo poliedro bat egiten, ez? Eta berrean denon artean loturak sortzen ditugu, eta ea izartzen garen ja, zera, ikuspuntu horretan, ez? Eta, ona baldin bada gainontzeko hiriarentzako ona izango da guretzako ere bai. Eta lortzen baldin baditugu olako loturak garatzen, jorratzen eta sendotzen, nik uste dutea Euskal Hiria kontzeptu hori garatuko genukeko. Ikusletako batek, galderaren bitartez fokua pixka bat alderazteko
Izan ere esaten baitu, hirian parte hartzea, hiritarren konpromisoa sustatzearekin batera nola hartzen den. Da, hemen alkateak zaudete, eta herritarrek ze ekarpen egin dezakete, nola involukrazioa du parte hartzea, eta konpromisoa horren aurrean, horretarako gaur egun bada partaidetza, eta bide berriak edo bide desberdinak egon badaude, eta hortxe jartzen digu desafioa, nola egikaritu, nola bideratu, nola gorputza eman egitura herritarrak elkarrizketa horri parte hartze egitura izan bedin, eta partaidetza horretan, bueno, ba, hemen nahi batzen ere diren proiektuak osatu, aberastu, eta nik aipatu dut lehen, ez da, Bilbo izango da, bilbotarrok nahi dutena. Hori argi daukat. Eta horrezetarako partaidetza da, tresna, tresnarik nagusiena. Eta nik partaidetzan sinisten dut. Benetan dinot, sinisten dut dela. Eta hau oso garrantzitsua. Gu azken gara hauetan, garatu ditugu prozesu desberdin batzuk, partaidetzako prozesuak, eta danak izan dire oso positiboak. Eta konturatu gara baita ere jendeak nahi duela parte hartzea. Eta batez ere gazteak. Askotan ematen digun irudia da, badirudi gazteak edo gaztei ez zaie importatzen politika loan gertatzen dana, eta nik uste dut irudi hori aldatu behar dugula. Nik uste dut gazteek sinisten edo benetan daukazuela preokupazioa eta arduratuta zaudela politika arloan gertatzen denarekin. Eta horrezetarako gu badauzkagu tresna nahiko formalak partaidetza hori garatzeko, distrituak adibidez dire partaidetzako tresnari formalenak, ero, eta baita ere, momentu honetan garatzen ari gara, plenoetan baita ere, hiritarrok, pleno gure osoko bilkurara, hel daitezke, beraien proposamenak aurkezteko. Eta momentu honetan, gure osoko bilkurako reglamentua araudia aldatzen ari gara, eta horrezkarako baita ere, zabatuko dugu, partaidetza prozesua. Partaidetza da, ez da bakarrik etorkizuneko tresna bat, oraingo osoko. Hemen atzean ikusten da elkartel honetan, justu, bai ezak, horrezkik nire ikusten da, elkarrekin bizitzeko ideak. Galdera gehiago ditut, baina denbora zaurre gari garen ezkero ez duke lelo hori albo batera utzi nahi. Elkarrekin bizitzeko ideak izan behar dira gurea, eta lehori hori batean esan jaren zaki horrendik ez direla. Horrendik hartatzen direla eta baditu gula erronka desafio ondiak behar horrean. Horka, atzo bertan, zure hiria, meskita bat deikitzena deikiko den orube batean, nik uste dut adibide oso argi eman zitzaiguna, oraindik badaukagula hor zerregin handia eta lan egin behar handia. Elkarrekin bizitzeko tokia izan da dute, hiriak bere konplexutasun guztiarekin. Orain dela urte batzuk agian esken nuen maila konplexu horretan irudikatzen, baina gaur egun daukagun errealitatea likidoa ala semi-solido horretan erronka bat da, desafio handi bat, ez bakarrik, ez da izan? Ez bakarrik, ez da izan. Ez baina behar bada horre islatuta eta galbukatasun ekarri digurako gaia usto hau ziren ekarri. Gala zera ez, eta nik esango duke hor orain dit daudela gauz asko egiteke eta lan asko egin behar dugu hemendik aurrera. Nik atzo egiten duen afranketa, azken zenean, ez dago beste alternatibarik. Espazioa berdina da, eta hau da gure denbora. Eta konpartitu behar dugu denbora eta espazioa, hiria, hain zuzen ere. Orduan, koexistentzia hori sustatu dezakegu elkarbizitzan edo erasoan. Eta ni ziur nago, Gasteizen beste gainontzeko hirietan bezala, gehienok, koexistentzia hori sustatu nahi dugula elkarbizitzan. Beraz, hori da landu behar duguna. Eta horretarako, aurre iritziak, beldurrak, eta bar, ezabatu behar ditugu. Eta, beraz, lortu behar dugu
espazioak, lortu behar ditugu espazioak, elkar ezagutzeko, elkar ulertzeko, eta elkarrekin gure hiria aurrera ateratzeko. Eta hain zuzen ere nik uste dut hori da gertatzen ari dena, ez? 2000 urtetik aurrera migrazioa, nazioarteko migrazio izan zen, gertakari nazioartekoa zen, Gasteizen ez da inbesterako, nieko gara zen naiz, eta zintzen bizi, baina badakigu, duroagoiko hamarkadan, edo duroagoita hamarreko hamarkadan, Gasteizen prezio migratorioa zen, euneko hogeita hamarrekoa. Estatutik beste erkide batzuetatik etorritako pertsonen presio migratorioa oso handia zen. Orain, presio migratorioa da euneko bederatzikoa. Ez da, askoz gutxiagoa da. Eta ala eta guztiz ere, hor badago izu hor jarrizko gatazka, ez? Eta ni pentsatzen dut hirietan hor dugula izugarrizko erronka horretik, ez? Eta zer egin dezakegu? Zer egin dezakegu? Zer egin dezakegu eta komunikatik, zer egin dezakegu erritarro, biztan da, horretan, egiteko aldena ez dela, duena bakarrik, ekarrekin egiteko zerbaitan. Alde batetik, eta hori be, landu, behar dugu, gure artean, partekatu, konpartitu, dauzkagun arazoak. Ze, atzo, Gasteizen, ba, arazoak sortu ziren, mezkita bat zabaltzeko, eta ez dakit zen bat edo orain dira hile batzu, Donostian zabaldu zen ermita bat, eta ikustu dut eneko egon zala, momentu hartan, arazo bari. Eta bintzen dintzen, momentu hartan, dauzkagu, hori, zentro de kulto horietan ez tabaida, ez daukago ez tabaida, baina, bueno, hori, ez tabaida hori, dago, eta hori, landu behar du, guztion batean. Eta gero beste gauza bat. Azkenean zuk galdetzen, bueno, galdera da, zer egin dezakezue. Bueno, ba, guk, ba, benetan, sinistu behar dugu, bizikeri iretza, elkar bizitza posible da. Hemen asuntua ez da integrazioa. Ze askotan entzuten dugu, integrazioa behar gezka bat. Integrazioa ez, elkar bizitza. Bakoitza bere lekua, baina elkar bizitza. Eta horrexegatik dinot, hau ez da administrazioen edo erakundeen ardura. Edo behintzat, ez da gure ardura bakarra. Hor zaudete baita ere, komunikabideak. Zenbat berri, daude gure komunikabideetan, aipatzen dutena adibidez, pertsona baten nazioa. Zergatik, horrek zer esan nahi du. Eta gizartearen asuntoa baita ere da. Guztion ardura da. Eta guztion artean lortu behar dugu bizikidetza hori. Haian godinek dagozeko forman, azken dagozeko forman, eman zuen baritzaldi oso polit bat, eta berak aipatu zuen esaldi bat. Zenbat migrazioa zenbat aldatu da mundua. Baina gero, puntu suspensibo, mundua hobetzeko, hor dago bat. Baina, nik, ez, nik egia da, oso hemen danak dauka ardura da, ez da bakarrik batena, baina nik ez diot nereari ez egin nahi, oso guk ere badauka ardura da. Eta politikan jarduten geranean ere bai, gauza hauek behar dute tratamentua. Eta ezin dira erabili gauza batzu politika egiteko, eta hori korkak ondo ezagutzen du Gasteizen sufritu egiten duelako. Zorionez esango nuke, Donostia hori ez da inbestera jo, ailegatu, horrein goz, ikusiko dugu. Eta hor guk eredua izan behar dugu, zarantzari gabe. Horrein arazo hauekin, eta lehenagotek ere izan ditugunak, eta zorionez gure artean bizikidetzan ostopo zirenak eta desagertu direnak, hor ere bai, gu ere bizan behar da dukagu. Eta demostratu behar dugu, kapaz gera da, eskatzen dugu hori egiten, elkarrekin bizitzen. Eta nik uste dut guk papel oso importantea da dukagu, eta ez guztiek gara baina guk bai. Bai, bueno, nik eskat, ez dakit ez, saiatzen erantzuna osagarria egiten, zarrikatzeagatik, baina, bueno, nik honetan ere nahiko nuke insistitu lehen esan duan gauza batetan, ez? Eskumenen kompetentzien alorrean. Udaletan oso gutxi dugu politik
politika sozialak eta eziketa sistema eta normalean gobernuen menpe, autonomikoa, estatala, den menpe egoten dira, eta udalak zentzu horretan askotan bizkate umezurtz geratzen dira. Badira, hori bai, integrazio politikak, bultzatu daitezkenak hirietatik, edo adibidez, ba, hainbat zerbitzu, erraztea, etxe bizitza, edo garraio, edo hautzen gehiak, edo aurre eskolak, eta hor baina, beti ere hor badago zaintasun hori. Eta, bueno, eta bukatzeko joa, horreko unean ikakorri nuelako eta asko gustatu zitzaidan, gogoeta bat, ez? Badin dut lehen gizakia sortu zela zea, oldu bai edo izeneko errekatxo batean Afrikan, eta antxe, pues, esaten zuten nola guztiak, darrela, konzeptu emakumea zen, emakume horren ondorengoak garela, eta esaten zuen joer, batzuk, iruindar batzuei, beste batzuei, baino gehiago kostatu zaiela, oldu baitik iruinera iriztea, batzu iriztea daude momentu honetan, baina azken binean guztia garela iruindarrak, nafarrak, euskarri. Zer ematen, zer ematen behar dio, iria, biziki dintzari hori da, galdena, za? Baina, irik arrok ere, nola hartu behar dugun parte horretan, duintasuna, kohesioa, eraldan eta bizikalitatea nahi baldin badugu, elementu bide guztiak ekarbitzatugu elkarbizitzara. Ez baita posible elkarbizitza, zume hori gabe elkarbizitzaren, otzara esan dezagun zume horiekin osatu beharra dagoelako. Eta erronkak partekatzen dituzuek eta batera ari zarete lan horretan. Sinergia bilatzea askotan kosta egiten da, baina behar bada, badira elementu batzuk zenetan errezagoa egin daiteken hori zabaltzea mesede evidentea eragingo dukeelako guztiontzat. Nola antolatzen da edo nola antolatu diteke zuen elkarlan hori? Udalen kompetentziak aipatu dituzu Joseba eta emozio gehiago jartzeko. Bestelako kompetentziak ere badaude, Euskal Autonomia Erkidegoa, Nafarroa, Elkarlan horretarako lehen aipatu dugun berrikuntza edo imaginazioa edo kreatibitate hori zer egin dezakezue elkarrekin. Aprobetxatu nahi dut foroa eskaintzeko, ikusten baldin baduzue, solasaldi hauek ere lagundu egiten dutela, seguru nago, nire kasia egin dut, baina akademia honek ere, lehio nesikusiko lukena, horretan laguntzea, baina badirudi horretan premia egon litekeela. Nola egin dezakete lan elkarrekin? Pauso bat gehiago eta ez. Gauza konkretuak lantuz elkarrekin, elkarbizitza errazteko eta duitasun koesioa eraldatzea, bizikalitatea horretzeko. Gure lurraldeen eguneko 33 horri begira besterik ez badago. Bueno, nik uste modu asko dute da. Errexenetik hasita, hartu telefonoa eta deitu. Eta txantxa dirudi eta badirudi gauza nahiko evidentea da, baina ez da evidentea. Eta zorionez, uste dut, publiko honetan, hemen daudenak bintzat, hortarako joera eta jarrera euki badauka hori, eta ez da gutxi. Beste kasu batzuetan, eta guk adibidez hori Iparraldearekin egiten dugu, nabarmen, Baionarekin egiten dugu nabarmen, Akbarekin, identifikatu, haizu ze gauza dauzkagu aman komunean, ze gauza dauzkagu biei interesatzen zaizkigunak, eta jarri gaitezen, hauetan lanean, ez da. Akbarekin adibidez oso garbi daukagu, 2016a aitzaki dela bai turismoa, bai elkarren arteko garraioan eta bar, badago eda terreno bat, eta jartzen ditugu batzordean elkarren artean, eta danak irekitzen diogu. Bien interesaren alde ez, ikusita eta identifikatuta, bueno, ba, bien onerako direla, horra aurrera eramaten dira gauzen. Ikusten hori da da bidea, ez dugu, naturaltasun pixkatekin ikusten praktikoak izaten zaitu erko bidea. Errazago dute, Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburuak, Nafarroako Foru Komunitatekoak baino, Joseba? Ba, ez dut uste, nik uste hemen benetan behar dena da borondatea, ez? Borondatea, borondate politikoa eta pertsona borondatea. Guk argi eta garbi, adierazten ari gara, eten gabe, ez da gure arteko sinergiak erraztasunez sortzen direla, asko konpartitzen dugu lau hiriburuok, eta ez bakarrik hiriburuak, lehen ere aipatu nola
harremana estua gainera dugula, bueno, Baionarekin noski, Hondarribiarekin noren proiektu bat garatzen ari gara, Benafarroako izurarekin ere beste proiektu batzutan gaude, Jakarekin konpartiduta, nik uste orain lehen esan dugunaren gatik eta hiriek lehentasun protagonismo oso handia garatzen ari garela, izaten ari garela, eta bueno, iruditzen zait hori dela futuroa, ez gero eta gehiago hirien eskuetan gertatu behar da, hau, eta gainera, eta utzia zue esaten, baita ere hemen, oso ezberdina garelako hemen gaudenak, konpartitzen ditu gauza asko, beste gauza batzuetan ezberdina gara, gure hiriak ere ezberdinak direlako, nik uste dut, bereizten gaituzten gauzak eta batzen gaituzten gauzak margolari baten paletan behin jarrita eta nahazten dugunean, hortik atera dezakegula, lehen aipatzen genuen Euskal Herria marka. Ez dakit, adibidez, gertuen, gu gandik gertuen dagoen iria Donostia da, ba ez dakit egia esan da Donostia dutera, baino gertuago dago inetik. Eta ez dakit zer den interesgarriagoa, bereizten gaituena edo batzen gaituena. Ikusten bi elementuak oso interesgarriak direla. Eta hortik, ikusten atera ditzakegula, hainbat sinergia sortzen ari direnak dagoeneko, eta batez ere Euskal Herria marka berezia. Galdetzen digute, batak. Bai, horren inguruan, nik esan denuke hori posibla dala eta beharrezkoa dala ere bai. Eta nik uste dut aukera paregabea dugula aurrean, hirien arteko harremana sendotzeko eta astutzeko. Alde batetik, jarrera positiboa erakusten dugulako guztiok, eta hori behar beharrezkoa da, edozein bizitzako arlotan bertatzen den bezala, jarrera positiboa erakusten baldin baduzu, nahi erakusten baldin baduzu, gauzak errezagoa egiten direlako. Eta gero beste alde batetik ere oso zabalduta dagoelako hirien arteko harremanak eta elkarlanak, hori Europa mailan askotan egiten da, gehienetan edo guztietan ez esatearren, eta beti Europa mailako proiektu guztiak elkarlanean oinarritzen dira. Eta beraz, nik uste dut ere aukera oso polita dugula aurrean, hirien arteko proiektuak aurrera ateratzeko elkarrekin, ez? Orduan, jarrera positiboa erakusten baldin badugu, erakusten dugun bezala, eta gainera, hiri mailan edo hiri mailak eskaintzen digun aukera elkarlana jorratzeko, nik uste dut orain dela momentua, proiektuak poliki-poliki eta naturaltasunez aurrera ateratzeko. Nik lehen aipatu ditut turismoa eta nazioarteko proiektzioa. Eta horretan uste dut zeregin behar dugula. Baina aipatu nahiko nuke baita ere, ziur nago, Elena aipatu dudanez, berrikuntza hirietan ematen dugu. Eta ekonomia digital hori garatzeko, ba, hirietan. Eta hor, baita ere, arlo horretan, lantzeko arloa esan daiteke. Ez da bestea, lauak hiri unibertsitari bat gara. Hementze, unibertsitaren gaude. Talentoa eta ezagutza esaten dugu izango dela baldintza, behar dugun baldintza, urrengo garapen lortzeko. Eta hiri unibertsitario hori, hiri unibertsitarioak izateko, baita arlo horretan konpartitu behintzat nola egin zer egin. Eta gero beste asunto askoren baita ere. Adibidez, segurazki hiri guztietan mutiko dugu boteion arazoa edo boteion ostean datozen arazoa. Nola kontu zer egin, nola edo lehen aipatu dugu inmigrazioaren lotuta dauzen asunto. Zergi, geroko planak baditu zuen, bilar artekoak edo, zehuzten. Takin, seiatuko nahi zer, ezin ez bada guztiei bide ematea, baina batek dio, zelo zen dira pixka blokaztearen, takako txartean ipin edur, baina batera egin daitezken zerreginetan, zer dio zuen Mediterraneoko ekitaldean errefuxiatuek bizi duten egoeraz, eta zer egin dezake zuen, elkarrekin, zuek ordezkatzen dituzten, udalek. Bada, hau zibaz. Asuntu honetan lehen atara zen hori zidades refugio asuntu horretan.
Eta nik esan nuen, nik esnaz sartuko sare horretan, ze ez dakit sare horretan zer den, ze baldintzak dauzen sare horretan sartzeko, et entzun nuen, adibidez, Zamorako alkatea esanez, ni sartuko naz sare horretan, gero galdetu zioten, ia berak zer ipiniko du, base hori, sare hori garatzeko, eta ez, beraren erantzuna esan zan, ez nuen, nik ez nuke zer ipiniko, ze ez daukatu dinurik. A ber, nik uste dut, asunto hau oso serioa da. Europaren dignitatea, momentu honetan, kolokan dago. Kolokan dago. Europan bizitzen ari garen egoera jasan ezina da. Eta guztion artean esan behar dugu hori. Eta esan dezakeguna da, hirietan behar diren baliabideak jarri, ba, pertsona hauek behar duten harrera emoteko. Hori da, baina Europa, momentu honetan, Europari odola dagiola gure mugetan. Eta hori jasan ezin da. Nik izango nuke Europako betiko baloren porrota dela. Hau ez da guk nahi dugun Europa. Hau ez da pentsatzen genuena. Eta nik esango nuke orain ausolotza ematen duela Europak. Niri behintzat ausolotza ematen dit. Eta ale batetik, pentsatu beharko genuke, izen izan daitekeen Siria edo zein herri munduko herriko etorkizuna, eta nola egin dezakegun nazio horiek eta lurralde horiek hobetzeko eta bizi kalitate duin bat bermatzeko hango herritarrei. Baina gero beste alde batetik ere, galdetu behar dugu gure buruari, nola eman erantzun egoki bat bere etxetatik atera diren milaka eta milaka familia horiei. Eta ez dira atera bakarrik mundu hobe bat ezagutzeko eta bizi kalitatea hobetzeko, hori oso legitimoa dela. Ez kartera dira ez hiltzeko. Ez hiltzeko. Eta hala eta guztiz ere, Europak eman duen erantzuna guztiz lotxagarria da. Zer egin dezakegun eriek batzuek seguru esango duzue, bueno, eta zuek zer egin duzue. Guk deno jarri ditugu baliabideak, ez? Harrera egiteko refuxiatuei, baina hala eta guztiz ere gu baldintzatuta gaude Europaren erabakietara, eta oraingo honetan Europa honek eman duen erantzuna guztiz lotxagarria da. Bai, nik horretan eta pizkat baita ere, por alusionez, esan behar dut Iruña bai sartu zela hiri babesle hoien zarean, hain izan ginen lehenengoetako bat sartu zena. Bartzelonara joan ginen bilkura batetara, ba hori Bartzelona, eta Madrid, eta Gari, eta Bartzelona, eta beste hiri babesleekin batera. Guk prestatu genituen hainbat udalak, dituen hainbat etxebizitza harrera emateko errefuxiatuei, eta gero, eta hau esan egiten dut baita ere autokritika batetik, ba, ezin izan dugula gure laguntza nahi hori garatu. Zergatik, ba, bueno, ba, batez ere eskumenak honetan ere kompetentziak beste instituzio beste erakunde batzuen eskuetan daudelako, ez? Horretagatik eta baita eskerra maizelako lehen esan dut eta gainan nire partidua ere eta nire udal gobernua eskerrekoa delako esan egin dut hirietatik ere asko egin dezakegula. Ni Madriden hori dela hilabete esan nuen hiri ez dakit ez matxinatuen zarea eratu behar dugula hori delako azken finean nire ustez estaduei bizkat bizkarra bilatzeko. Ez zain gainera eskapatzen ni sentitzen naizela estaduri gabeko herri baten partaidea eta momentu honetan Europan dauden, ez bakarrik estaduak, baizik eta baita ere Europan dauden instituzio guztiz antidemokratikoen bizkarra bilatu behar dugula sentitzen dut. Bat nator hemen esandakoarekin eta hortara bakarrik gehitu dezaket orain momentu honetan espero dut Iruñan udal gobernua laukoitza egongo dela eztabaidatzen zer egiten dugu Europako banderarekin Iruñeko udaletxean. Nik noski nire bihotzean daramadan Europako bandera orain dela egun asko jaitsi dudala. Ikusleetako batek
lotu egiten du auzia hau, oda, zer, egin dezen esan, zer, eman diezen dukete zuen biek Europa munduari abertzale izatearekin dio, laurok Euskal Abertzaleak zarete, eta galetzen du zer desberdin eskein dezaken hiriburu abertzale batek Europako eta munduko hiri moderno. Ba, nik uste, obea ez okerragoa da izaera, ez berdin bat, ez. Ba, nik uste hori, hori garbi dago, da, ja ikasi dugu aspalditik, ez. Ningu, betetako badago batean, benetan balio duena da, bokadoa bena, ez. Eta bakoitzak mundu globalori aportatzen dio. Eta alde horretatik nik usten dut, gure hiriek hori aportatzen dute da, ez. Euskararen gaian, ibili gera, hasiera batean, ez dago, alkate euskaldun daude da, hemen, bon, ba hori da adibide bat ere bai, ez? Mundu zabal honi guk euskara aportatzen diogu, eta hori da gurea, beste inorrak aportatu ez gini, dezakena, ez hobea ez txarragoa baino gurea, ez? Eta nik uste hori aportatu dio zeio pegu da, ba dio da, ez da, gero zetago badagoa da mundu bati. Eta pasatzen ginen, anistazun hori eredu modura erabili, eta anistazun horren gainean beste anistazun posible batzuk ere ekitzeko, horren premia handia duen erronka baten aurrean hori dago, elkar bizitza funtzea anistazun horien kudeak eta inteligentea badalako neurri batean. Posible da erabili dezakegu, egiten dakiguna, garena. Europak horren behar ere badu, eta Europa sinisten dugun herritarrok haren behar hondiagoa sinisten jarraitza. Noski, baietz ez azkenean hori horrekin lotuta, horri lotuta nik esango nuke hori askotan esaten dugu bion anistasuna bermatu behar dugula, ez? Eta bion anistasuna bermatu nahi dugu enean, edo bezala, kultura anistasuna ere bermatu behar dugula. Kultura anistasuna berdintasunean. Oso konplexua izan daiteke, baina azken zenean nik uste dut hiriek eta Europak berak ere bermatu beharko lukela berdintasunean edo anistasunan berdintasuna lortzea, ez? Eta alde horretatik ere abertzalek izan da, denekok esan duena, ez gara izango horreak eta txarrago ere, baina Europa mailan ere gure kultura eta euskal kultura ere bueno, jarriko dugu mai gainean, ez? Eta gure beharrak eta gure eskaerak eta gure proiektu aurrera ateratzeko, baina gure ikuspuntutik ere bai, ez? Kontuan izan da gainontzeko ikuspuntuak, nola ez? Eta hori nik esango nuke dela gure kartelik igual, ez? Adierazgarriena. Asuntoetan, erdian, jarri behar duguna da, ez ekonomia ikuspuntua. Ze askotan entzuten du, ez dakit zenbat Alemaniara joango direla, ekonomia ez dakit zergatik beste batzuk edo Cameronek nahi dutela ez dakit zenbat baina ekonomia ikustu. Hemen erdian jarri behar duguna da pertsonen duintasuna. Eta hor, ez badugu hori egiten, gure printzipioak, gure baloreak koloka hartzen dira. Ni Bilbon, Justuko Unibertsitateagaz, nahi dut martzan ipini proiektu bat. Proiektu hori deitzen dugu baloreen eskola. Baloreen eskola ez da eraikuntza bat, da kontzeptu bat. Hiriak baloreetan oinarritzen badira, hiri horiek hobeagoak izango dira, duda badira. Eta gero gure euskara ikuspuntutik baita ere, adibidez, Finlandiaren eredua hartzen badugu, 20. mendearen hasiera Finlandian sokoa pertsona guztiek sokoa erabiltzen zuten komunikazio beraien komunikazioa egiteko. Orain Finlandian guztiek dakite finesa, sokoa baita ere eta finesa da amankomun duten hizkuntza. Zergatik ez euskara gure artean gure hirietan leku askotan edo etxe askotan erabiliko dira hizkuntz desberdinak, hizkuntz oso desberdinak. Baina guztion artean, zergatik ez, euskara zubiko hizkuntza izatea.
No, uste badidazu, lehenago Gorkak esaten zuen euskaldun egiten gaituena euskara dela, eta euskara hori urrats gehiago emanez, esan dezakegu mundutar egiten gaituena euskaldunak izatea dela. Eta bizipen pertsonal bat, historialari eta irakaslearen pedra da burutik entzea saiatu. Horatzen naiz behin klasean egin denola errefuxiatuei buruz eta emigrazioari buruz eta aritzeko ariketa kasirezen nahi gabe oso politatea zitzaigun. Ez eskatu nien ikaslei etxean, aitona monari galdetzeko, abendia familiaren memorian norantzko emigrazioa edo gogoratzen zuten. Ez? Bakoitza, postakitaz. Eta jarri genuen klasean mapa mundi bat, eta txintxetak, orratz batzuk, ba hori ez, aipatutako lokietan, eta bete genuen mapa mundia ez. Ikuste eta argazki hori, goita marre ikasle horiek, argazki hori ikustean mapa mundi bat eta noraino iritsi garen emigrazioaren bitartez euskaldunak ba, oso agerian utzi zuela belaunaldi horretan eta talde horretan bintzat jakiteko euskaldunak zer garen eta mundik gatozen. Eta ze fama dugun euskaldunok mundu osoan hori ia da ere bai ez. Askotan esaten dute, bueno, euskaldunok hitza dute, hitza dugu, eta beraz bere hitza betetzen dute eta hori ere oso garrantzitsua da, pues erabil dezagun horre sakabanatuta dagoen edo zabalduta dagoen balori hori gure ikuspuntu hori zabaltzeko ere bai gainontzeko gizartetara. Bat, jakin mina zuei eragiteko beste ez ezin ditut baderak egin denboraz, ja kanpo gaudelako, baino interes handia eragin dute zure hitzako mari. Esan duzunean gazteek interesa dutela politikan. Gazte batek, suposatu nahi dut gaztea dela, txartela jarri duen, nazi jarri du, literalki esan du. Eta dio, ia benetan ala den, eta ia benetan zelek usten zaien gaztei parte hartzeko. Ba, bueno, nik nire iritzia bota dut, eta argi daukat gure herrietan, bai gobernutik, diputazioetatik, udaletxetik, ba, hainbeste politika garatu ditugula gazteentzako. Baina naiz eta segurazki politikamente inkorrekto izatea izango da nire iritzia emango dut. Uste dut ez dugula asmatu. Ez dugula asmatu arlo horretan. Ez dugula asmatu ze ez dugu lortu. Ez dugu lortu benetazko politika integral bat garatzea gazteentzako. Nik buruan daukadan asmoa edo printzipioa da Bilboren etorkizuna ez badugula gazteekin egiten txartu egingo dugula. Ze gazteok izango dira etorkizun horren protagonistak. Horrezagatik gu momentu honetan Bilbon egin dugu gure legaldiko edo mandatuko plan bat, plan horretan ba amar ardatz garatu nahi dugu eta 16 proiektu estrategikoa. Proiektu horietan bata Bilbao gaztea. Bilbao gaztea. Eta hori garatzen ari gara momentu honetan, egiten ari gara ba, gazteekin partaidetza prozesu horretan, eta ikusiko dugu zer ateratzen dugu hortatik, baina benetan dinotzuet, ba, sinesten dudala gazteok izan behar zaretela benetako protagonista. Galderak bide horretatik etorri dira, askoz ez ere bide gehiagoetatik, hirietako kontu konkretuetara ere jitsi dira batzuk, banatu egingo deskizuet gero, nahi eran gero erantzun alizateko, baina baitu egin behar dugu, eta hasi bezala, bukatu nahi nuke azken rondatxoarekin, menkazetagitza sena datokit, lagur, goiburu, titular edo tuit, nahi duzuen moduan, hasi behar ditu dizuet zein den zuen hirietako erronka, eta orain jakin nahi nuke, iaia pertsonalki, zer den, etorkizun horretaz pentsatzen jartzen zaretenean, zuei bereziki ilusionantea iruditzen zaizuen proiektua. Zer egin nahiko zenukete. Legealdia, erosmen, alkatetza, epea, amaituta, norbait galdetuko balu. Hauxe egin izanagatik bereziki pozik nago. Zer izango litzateke gorka? Zer lortzea nahi zenuke? Gauza asko, baina
Bai, lehen komentatu dudana, baina igual errepikatzen da, ez? Azken finean bizikalitatea. Bizikalitatea, Gasteizko guztion bizikalitatea. Neri gustatuko litzaidake, esan, entzutea, legealdiaren bukaeran, begira Gorka. Orain, 2019 urte honetan, 2015 urte horretan, baino, asko hobeto bizi da. Eta iria, hobeto dago. Hori da, gure niretzako proiekturik handiena. Hobeto bizi gara, eta iria hobeto dago. Eta alderatatik ere, pues, gauza asko, ez? Bueno, lehen esan dute Iruña herri edo hiri ezitua izan dela mendeetan zehar, 16. Mendean inguratu zuten Iruña harresiez, eta horrek oztopatu du Iruñaren garapena mendeetan zehar, ez? Iruña 16. Mendean Bilbo zuen populazioaren bikoitza zeukan, eta orain dela mende bat harresiak botatzen hasi zirenean, bazeukan Bilboren herena, ez? Orduan horrek adierazten du zein izan diren ezi horiek Iruñarako. Zorionez, Iruña ere zabalguneen hiria izan da, hiru zabalgune ezberdin izan ditu, eta guk orain esan dugu bi baino gehiagotan bultzatu nahi dugula laugarren zabalgunea, ez baina kasu honetan buru zabalgunea izango litzateke. Proiektu guztietatik badago bat herri edo hiriaren harresietan garatu behar dena, deitu dugu hiri artea, eta Iruñeko ziuda dela edo gotorlekuan garatu behar dugu, hori bilakatu nahi dugu sormen laboratorio bat, ez? Nik uste dut hori izango litzateke Iruñaren historiari buelta ematea zentzu hoberenean. Hori da, gien dut zen atzen dagoen. Ba, baitu, ba, giza eskubideen deklarazioan esaten da hori, están todos los otros seres humanos nacen libres e iguales en dignidad y derechos, ba, ez da gizan. Segurazki hori izango da, hogei garren mendeko ba, gezurrik nagusiena. Ze hori ez da egia, horrein dik. Horrez egatik, ba, duintasuna, pertsonen duintasuna, guztion, pertsona guztion duintasuna, izan behar da proiektu nagusiena. Horrez egatarako behar dugu ba, gizarte kohesioa, baita ere, hirigintzaren aldetik kohesioa behar dugu. Gauza bat, behintzatikon, gauza bat da, bueno, Bilboko erdia, beste gauza diferentea Bilboko auzoak. Eta oreka hori ez badugu lortzen. Ba, hirigintza ez da neutroa, hirigintzak eraginak ditu. Eta hori lan behar ditu. Eta gizarte kohesio barik ez dago auzoa, ez dago hiria, ez da aberririk ere. Bueno, ez da egisa, batek pensatzen dut, ez da dut, ze gustatu dut zaiak, ego, eta gustatu dut zaiak, krisia pasata gero, ez? Hiri honek garbi izatea beretorkizuna bermatuta dauka da, zenbait eta bere gainean. Eta gauza batzuk ondo egiten ditu da, eta gainera gauza horiekin etorkizuna dut eta ez. Eta hori orokorrean esan da baino gehiago, bai, 2016 da da aprobetxatuz. Beste ilusio bat edukiko duke ere bai, ez? Eta da, elkarri bizitzeko bizikidetzarako kulturaren dut hori egin dihurtzen. Eta benetan, ba, bai urte honetan daukagun aukera horrekin, baina urrengoetan ere izango dugun aukera horrekin. Hor, esatea, hiru urtetatiko barru baitu. Pauso, benetazko pausoak egin ditugu bizikidetzen. Ikasi dugu elkarren artean errespetatzen. Ikasi dugu, baita ere, iraganean gertatu zanaren inguruan, ba, ze ikaspide hartu behar ditugun ezartzen, ez? Eta sendo dauztegu etorkizunera begira gure artean elkarrekin bizitzeko baloreak zintzuk izan behar dut. Horretzak hori izan dut, zetek, segura esiko. Ba, erronka nondiak dira, eta dituzten ametsak ez dira txikian, eh? Hori ondo da, batek ere hemen galdetzen zuen, batzatzen zuen, nahi da ez, bizionarioak izatera behartuta zaudetela. Eskuartean daugazuena ez delako bakarrik eguneroko kudeak eta bezik eta bide honetan ere zuen hiria bizkarrania batu eta eramatea horretarako herritarok ere bidaide eta laguntzaile izango garelarik. Azken txartela irakurriko dut ibiltzen bazaizue saioa eta
beste hitzeko. Eta dio, egia da, mila esker hemen egoteagatik, egunerokotasunean zuen udal erakundeek elkar bizitzaren alde betetzen dituzten ohiko jardueren artean, herritarroi, horren berri, ematea ere, ba, hauxe, esan du zuetako batek. Mila mila esker nire lana egiteagatik, zenik hori esan beharra nuen, saioa despeditzeko, bete dugu horitegia, eta zuetako bakitzak nork bere iritzia izango badu ere, hausartuko nahi izaten, bete dugula ere, gaurko saioaren helburua elkarrekin bizitzen ikasten jarraitzea zan helburua, etxe hau ere eskaintzea Hego Euskal Herriko lau hiriburuei, elkarlan horretan leku bat goxoa, atsegina eta irekia izan dezaten. Eskerrik asko, Neko, Mari, Joseba, Gorka eta mila mila esker zuei. Bide batez esan da, mila esker, deusto foruri gaurko goiza atsegin eta gertan duztagarria eskaini izanagatik.